Julen, gaur irutabi, guztu, baina azkenean irabazi eta joirare eskura ja. Ba ez, gaur argizon irabazi bartala, festa guztia preparatuta zehon da ezin genuen kalein. Ba bueno, asko sufrituta, baina azkenean ataitugu irupuntu, eta guain, guain disfrutatzea topatzea. Bueno, azte, aizinaten desiatzen, zera ez, bentsate garaipena eta joera. Bai, azkenean zain ginean ez, aukera noiz etorriko zen, eta bueno, gaur, lehenengo aukera auki deu, aprobetsatu deu. Eta bueno, hain, gelitzean hiru partido disfrutatzea. Disfrutatzea. Hoi da. Eta bueno, zaletuak ere erantzun dute, eh? Bai, ere, bai, hau pasada, ez kristo jende pila animatua, eta honek ebaita guri, kristo nindarrak ematezko. Bale, jo. Eskerrak eman, jende guztiai, korrega jende guztiai. Eskerrak asko, ba, Julen. Bai, disfrutatu. Bai.